ospitalean bertan ez dute inori, baino ondatu digute profilaxiari eta desinfekzioari espezializatutako sala osoa. Potentzia batek hori egiten dunean, osea zu justu hortarazoaz. Zuk horrekin kalte gehiago egin dezakezu. Edifizioaren beste parte osoa botata baino. Han 15 hildako edo 40 eragingo dituzu. Inguru oso bat uzten duzunean egoera sanitario oso ahulean, haizea lehen dio den gauza guztiak arazo guztiak biderkatzen.